gainontzeko ordezkari, aditu eta gainontzeko herritarrak izan zaitezte guztiak ongi etorriak Eusko Ikaskuntzaren 19. Kongresu honetara. Batzen gaituenari begiratu behar diogu gaur bihar eta etzi. Herri honetan batzen gaituena indarren jarri dezakegulako eta jartzeko beharra daukagulako eta batzen gaituen horri ekonomiatik begiratu behar diogu. Ikuspegi sozialetik edo gizartetik eta lurraldetasunetik ere bai, datozen hiru egun hauetan. Eta guzti honen abia puntua, Ana Urkiza, Eusko Ikaskuntzaren lehendakariak jarriko dio. Ana Urkiza, zurea da hitza. Eusko Jaurlaritzako lehendakari jauna, Eusko Legebiltzarreko lehendakari andrea, Araba eta Gipuzkoako ahaldun nagusi jaun eta andreak, Gobernuko delegatu andrea, Gasteizko udaleko alkate andrea, Nafarroako Parlamentuko presidente jauna, Nafarroako Gobernuko bigarren lehendakari orde andrea, Bizkaiko Foru Aldundiko kultura zuzendari nagusi andrea, 19. Kongresuko lehendakari jauna, gainontzeko agintari eta erakunde ordezkariak, kongresuan hitza hartuko duzuen kide guztiok, Eusko Ikaskuntzako bazkideak, partaide eta edabideetako lagunak, eskerrik asko benetan gaur gurekin hemen egoteagatik. Ongi etorri Eusko Ikaskuntzaren 19. Kongresuaren hasiera ekitaldi honetara. Gaurtik ostiralera bitartean, egingo dugu kongresua elkartzen gaituena lokenosune, sekinu gazambl lelopean. Azteko tabein, eskerrak eman nahi dizkiet, eskaini diguten laguntzari esker, kongresua antolatzea albideratu duten erakunde guztiei, ez direla gutxi izan. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako Foru Aldundiak, Nafarroako Gobernua, Euskal Hirigune Elkargoa, Eusko Jaurlaritza, Zientzia, Berrikuntza eta Unibertsitate Ministeritza, Laboral Kutxa, Vital Fundazioa, Baiona, Bilbo, Donostia, Iruña eta Gasteizko Udalak, Deustuko Unibertsitatea, Euskal Herriko Unibertsitatea, Mondragon Unibertsitatea, UNED, Nafarroko Unibertsitatea, Nafarroko Unibertsitate Publikoa eta Pau eta Aturri inguruko herrialdetako unibertsitatea. Medioetan Berria, EITB, Korreo, Diario Basko, Gara, Notiziaz taldea, Tokikon eta Goiena edabidei, eta baita ere Altube elkarteari. Eskerrak eman baita ere, azken urte hauetan ikerketa proiektuetan parte hartu duten pertsonei eta erakunde eta lantalde guztiei. Eta eskerron berezia, Eusko Ikaskuntzako lantalde profesionalari, kongresu honetan ikusiko dugun lan guztiaren koordinazioan, jarraipenean eta antolakuntzan egindako lan eskergaitzagatik. Eusko Ikaskuntzaren sorrera ekarri zuen 1918ko lehenengo kongresutik helburu bikoitza izan dute beti ere Eusko Ikaskuntzako kongresuek. Batetik, ikerkuntza eta kultura sustatzea, eta bestetik, unean uneko herritarron erronken eta beharren gainean prospezioa egin eta horiei erantzun bat ematen saiatzea. Une honetan irekitzen dugun kongresu honek ere, filosofia bera du oinarri, eta 18. Kongresuan ateratako ondorioetan du jatorria. Kongresu hartan, Euskal Errealitatearen analisia egin genuen, 5 ardatz aintzat hartuta. 21. Mendeko gizartearen jasangarritasuna, errealitate soziokulturala, eredu sozioekonomikoak, euskal kulturaren etorkizuna eta egituratze soziopolitikoa. Eta 1000-tik gora adituk, gizarte eta politika eragilek eta herritarrek egindako diagnostikoak eta ekarpenak oinarri hartuta,
etorkizuna erantzukizunez irudikatzeko zeregina hartu genuen. Elkartzen gaituen aleloak ezin hobeto laburbiltzen du zein den foro handi hau egitera animatu gaituen indarra. Oinarri komun eta adostuak ezartzea, 21. mendeko euskal gizartearen aurrerapenari, ongizateari eta lurralde kohesioari begira. Horretan datza Eusko Ikaskuntzaren 19. kongresuaren muinak. Hori horrela, fideltasunez jarraitzen diogu duela 106 urte Arabako, Bizkaiko, Gipuzkoako eta Nafarroako diputazioen ekimenez sortutako Eusko Ikaskuntzaren hasierako misioari. Lankidetza eta aliantzak sustatuz, arlo publikoa eta pribatua uztartzen dituen eta euskal gizartearen aniztasuna baliotzat eta indartzat hartzen duen erakunde elkartzailea gara. Genero eta belaunaldi guztientzako elkargunea da gure erakundea. Irekia eta parte hartzea sustatzea bokazio duena. Herritarren ahalduntzearen alde lan egiten duena. Oinarri akademiko sendoarekin eta eztabaidarako eta kontrasterako guneak sustatzen dituena. Hori guztia islatuko da kongresuko jardunaldi hauetan ere. 19. kongresu honek, 21. mendeko lehen bizikoa izanik, aldi berri bati dagozkion ezaugarriak eta berrikuntzak azaleratzea ekarriko du, eta hoietako batzuk nabarmendu egin nahiko nituzke. Lehenik eta behin, kongresua irekia izango da. Lehen kongresuko aktetan, hau da Eusko Ikaskuntzak izan zuen lehen biziko kongresuko aktetan, jasotzen den bezala, gure lurra eta kultura maite duten guztiei dago irekia kongresua. Hori horrela, kongresuko hiru egunak baliatuko ditugu, azken urte hauetan Eusko Ikaskuntzarekin lanean aritu diren pertsona eta erakunde guztiekin elkartu, fizikoki zein simbolikoki, eta egindako lanagatik eskerron emateaz gain, etorkizunean ere beraiekin guztiekin elkarlanean jarraitzeko asmoa dugula adierazteko eta berresteko. Bigarrenik, kongresu hau anitza izango da. Bertan askotariko ahotsak entzungo ditugu. Gertukoak eta ezain gertukoak. Euskal Herri barrukoak zein kanpokoak. Disziplina anitzekoak. Ikuspegi kontrastatua dutenak. Edota baita, pentsamendu urratzaileak ekarriko dizkigutenak, beraz, den-denak. Hirugarrenik eta lehenengoz, esan informazio estaldura bete-betea izango dugula. Euskal Herri osoko edabideek beren informazioa jendetan sartu dute kongresuaren jarduera programa. Eta horri esker, Euskal Lurralde guztietan albisten fluxu puntual eta etengabea eskainiko da, hiru egunotan zehar, probintzien arteko mugak gaindituz. Eta laugarrenik, berrikuntza bat nabarmendu nahiko nuke. Eusko Ikaskuntzak lehen aldiz, kongresuko izaldi tarte bat eskaini dio kultur talde sortzaile bati, Kukai dantza taldeari. Eta itzaldi tartea utzi dio, Eusko Ikaskuntzak landutako proiektu jakin batzuen komunikazioa eta pedagogia beren gain har dezaten. Keinu honekin agerian utzi nahi da eta defendatu kulturak gizartean eragiteko eta gizartea eraldatzeko duen indarra eta beraz garrantzia. Sorrerako lehen kongresutik 100 urte baino gehiago igaro eta gero ere, geurea dugun esparrutik lan egiten jarraitzen dugu. Pentsamendutik, ikerketatik, azterketatik, gogoetetatik, eta mundu akademikoaren, erakundeen eta gizarte zibilaren arteko eztabaida irekitik. Eusko Ikaskuntza, adimen kolektiboa dinamizatzeko eragile baliotsua da. Euskal gizartearentzat tresna ezinbestekoa, etorkizuneko euskal komunitate berria eraikitzeko. Eskerrik asko.
Eskerrik asko, Urkiza Andrea, agintari politikoen txanda da orain, eta gurekin da Maider Etxeberria Gasteizko alkatea. Zurea da hitza, Etxeberria Andrea, egunon, eta ongi etorri. Egunon guztioi, muy buenos días a todas y a todos. Lehendakari jauna, presidente Andrea, diputatu nagusia, gainerako agintari eta bertaratuak, hasteko ongi etorria eman nahi dizuet hiri honetara eta jauregi honetara, Europa jauregira. Atsegin handia da kongresu honetan parte hartzea, jakintza eta gizarte kohesioa izango baitira protagonista hitzordu garrantzitsu honetan. Me gustaría poner lo primero en valor el papel de Eusko Ikaskuntza y el lema que me encanta elegido para este congreso, lo que nos une. Desde hace más de 100 años, Eusko Ikaskuntza ha investigado nuestro pasado, ha profundizado en el conocimiento y también ha planteado una mirada hacia el presente y hacia el futuro, una mirada global. Es que es necesario tejer alianzas entre las diferentes culturas, las diferentes identidades y dejar a un lado lo que nos separa. Por eso este lema me encanta. Aujourd'hui commence une réunion fondamentale pour parler d'accord et d'une vision globale, d'une vision future, et aussi faite dans le dialogue, dans la réflexion et dans la participation, avec une vision engagée envers les besoins sociaux. Cette société se construit entre toutes et tous. Debemos mirar al futuro sobre la base de los consensos. Mirar al futuro teniendo en cuenta los retos que tenemos por delante y los peligros que nos acechan como sociedad a nivel global, porque la intolerancia y las desigualdades exigen un debate ya intenso y la protección de los agentes y las instituciones que defienden valores democráticos y respeto entre culturas. Hiri eta komunitate gisa, erronka handiei egin behar diegu aurre. Transizio sozial eta demografikoa, transizio energetikoa eta transizio digitala. Erronka ekonomikoei ere egin beharko diegu aurre etorkizunean. Gizarte egituraren aldaketak agerikoak dira eta begirada berriak eskatzen dituzte. Horretaz gain, ez dugu ahaztu behar gizarte estaldura indartu behar dugula eta hurrengo belaunaldiei ibidea irekiko dieten adostasunei eutzi behar diegula. Jende arte kohesionatuan bizitzea merezi baitute. Elkartzen gaituena balioesten duen jende artean. Ziur nago jardunalduok oso emankorrak izango direla eta gure komunitatearen ongizatea hobetzeko proposamen ugari egingo direla. Eskerrik asko, bon journée, merci beaucoup y muchísimas gracias. Eskerrik asko, Etxeberria Andrea, eta eskenatokira igotzeko eskatu behar diot Ana Ollo Nafarroako bigarren lehendakari ordeari. Zurea da hitza, Ollo Andrea, egunon eta ongi etorri. Eusko Ikaskuntzako presidentei, agintari, lagunak, egunon guztioi. Hasteko eskerrak eman nahi dizkizuet Eusko Ikaskuntzaren 19. kongresuaren irekira ekitaldi honetan parte hartzeko egin diguzuen gonbidapenagatik. Izan ere, ekitaldi hau mugarri erreferentziala da gure lurraldeen agenda aintzinetik, 1918an sortu zenetik, Eusko Ikaskuntzak 18 kongresu egin baititu. Dakizuen bezala, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako diputazioekin batera Nafarroa, gobernuko bigarren lehendakari ordea gisa ordezkatzen dudan erkidego, Eusko Ikaskuntzako sortzaileetako bat izan zen. Beraz, erakunde mailan ibilbide luzea egin dugu elkar. Aldian-aldian berritzen ari garen lankidetza itxarmenetan berretsita, eta memoria eta bizikidetzako kanpo ekintzako eta euskararako kontseilari bezala ere sinatu ditut.
Horietako bat, hain zuzen ere, gaur eta datozen egunetako kongresu hau babestea da. Bere ardatz tematikoen inguruan sortutako itxaropen garrantzitsua betetzea espero dut. Iragan partekatu asko dugu, baina batez ere etorkizun handia dugu elkarrekin lan egiteko, orainaldia interesgarri eta zorrotz batetik abiatuta. Eusko Ikaskuntzak edizio honetarako aukeratu duen gaiak hasieran esan dudan bezala gaurkotasun osoa du. Gure errealitatearen funtsezkoa elementua jorratzen ditu eta gainera etorkizunari nolabait aurrera hartzeko aukera eskainiko digula uste dut. Epe luzera begira lan egiteko gaitasun hori Eusko Ikaskuntza bezalako erakundeen balio erantzia dela uste dut. Ideien esparruan ikuspegi prospektiboarekin lan egiten baitute, baina baita lurraldearen eta gizartean jakitun ere. Elkartzen gaituena, lo que nos une, ce qui nous ressemble, hori zera 19. Kongresu honen izenburua. Hainbat urtetako gaikako lan mardularen estenadatzea, amaiera formala, orain aurkezten dena, aberatza eta emankorra izatea espero dudan eztabaida bati lotuta. Hala izango da, zalantzarik gabe, mailak eta itzaldietako adituen zerrenda ikusita. Europa eta mundua zeharkatzen dituzten haize involuzionistak kontuan hartuta, funtsezkoa dirudi gizarte eta lurralde kohesioaren alde hurbilen dauden guneetan lan egitea, mugen gainetik energia batuz. Adostasun zabalak bilatu behar ditugu pertsona guztien ongizatea hobetzeko abian jarri behar diren politiken eta edo erabakien inguruan desberdintasun murriztu, gizarte kohesio areagotu eta balio demokratikoaren finkatu gizarte ingurumen eta ekonomiaren garapen iraunkorra lortzeko. Horregatik egokitzat jotzen dut Eusko Ikaskuntzak egindako planteamendua antolatzailek herritarren, erakundeen eta zade sozioekonomikoko osoaren artean kontratu sozial berri gisa kalifatatuko eragin lezaketen baldintza sortzeko hiru ardatz nagusien inguruan. Lurralde, gizartea eta eremu sozioekonomikoko ongi izatea. Hiru esparro horietan gizarte gisa gure etorkizuna jokoan izango dugun gai gori eta funtsezkoa guztia landuko direla uste dut. Eredu sozioekonomikoko berriak, ingurumen jasangarritasuna, transizio digitala, migrazioa, anistasuna, kulturarteko tasuna, bizikidetza, hezkuntza, kultura, hizkuntzak, oreka lando eremoaren eta hiri eremoaren artean, harremanak, eta estatuaren artean eta erkidegoen artean eta batzuen zein bestetan artean Europarekin eta munduarekin berarekin. Hemen eta orain uste dut lanean jarraitu behar dugula ikuspegi orokor eta zabalarekin. Horregatik Nafar gobernuaren ikuspegitik hitz egiten hasi naiz eta posten nau gaur helburu berarekin konprometitutako erakunde nagusien ordezkaritza zabala eta plurala gurekin egotea. Zorionez, gora bera eta ziklotik adatago, eztabaidarako eta akordiodako tradizio luzea dugu. Adimen kolektibo eta abetik aliantza eta proiektu txiki bateratuak lantzeko gaitasuna dugu, gero gora egin eta gure gizartearentzat eta komunikatentzat baliozkoa diren eredua proposatzeko, baina baita beste espazio eta herrialde batzuentzat erreferentzialak izan daitezkenak ere. Eta prozesu honetan guztian Eusko Ikaskuntza giltzarria da eta izango da. Esker mile. Eskerrik asko Olio andereari ere eta gurekin da noski Ramiro González Arabako Foru Aldundiko aldune nagusia, zurea daitza, González jauna, zuri ere ongi etorri eta eskerrik asko gurekin izateagatik. Lehendakari jauna, Eusko Legebiltzarreko presidentea, Nafarroako parlamentuko presidentea, Eusko Ikaskuntzako lehendakaria, bestelako agintariak, lagunak, egun on eta ongi etorriak Arabara.
Ez da lehenengo aldia, Eusko Ikaskuntzak Araban espatzen duela bere kongresua. 1926an lehenengo aldiz eta 2018an azkenengoan gure lurraldea Eusko Ikaskuntzaren topagune izan da. Eta aurten berriro 19. kongresuan posa handiz eta orez hartzen zaituztegu gurean. Eta gogora ekarri nahi dut Arabaren konpromisoa Eusko Ikaskuntzarekin bere astapenetik eta ez bakarrik Arabako Foru Aldundia, Bizkaiko, Gipuzkoako eta Nafarroako Foru Aldundiekin batera sortzailea izan zelako. Jose Miguel Barandiaranek aipatzen zuen bezala, Eusko Ikaskuntza sortarazi beharko zuen Batzar Nagusiaren ideia gazteiztar batena izan zen. Angel de Apraizena hain zuzen. Kulturako gizon horrek, naiz eta bere bizitzaren zati handi bat jaioterritik kanpo eman, gazteiztar eta arabar izaerari eutsi zion. Eta garaiko euskal mugimendu zientifiko eta kulturalaren bultzatzailea izan zen. Besteak beste, Eusko Ikaskuntzaren idazkari nagusia eta RIEF, aldizkariaren, Revista Internacional de los Estudios Vascos delakoaren zuzendaria 18 urtez izan zen. Angel de Apraiz gogoan izan zirelako gara eta garelako izango dira. Harrezkero, erakundeak 106 urteko ibilbidea egin du asmoz eta jakitez lelopean. Hasiera-hasieratik euskal kultura eta ondorioz euskal gizartea garatzeko helburu irmoarekin. Eta oraingoan elkartzen gaituena da. 19. kongresurako ototu zuen izenburua. Horrekin garbi adierazten duzue zein izan behar den ardatz nagusia proposatutako hiru lan lerroak lantzerakoan. Lurraldea, jendartea eta eredu sozionomiko ongizatea. Bat nator kongresuaren aurkezpenean aldarrikatzen duzuan erekin. Azken hamarkadetan bizi baldintzak eta erronkak aldatu dira. Eta ekonomia, gizarte eta ingurumen aldetik iraunkorra izango den etorkizuna bermatu dezaketen ekarpenak behar ditugu. Horretarako, guztion ongizatea hobetzeko, desberdintasunak murrizteko eta gizarte kohesioa handitzeko adostasun zabalak behar ditugu. Ziur nago, gaurtiek hasita eta ostirare arte sortuko diren ideia, ekimen, hausnarketa, ikerketa edo proiektu berriai esker, euskal gizarteak bere osotasunean aurrera egiteko erantzun eta proposamen berritzaileak izango dituela eskura. Aldez aurretik, lan eskerga horrengatik eskerrik asko. Eta bukatzeko Araboko Foru Aldundiaren izenean, sorionak antolatzaileei, horren interesgarria eta freskoa den egitaraua asmatzagatik animo guztioi eta mila esker. Eskerrik asko Aldun Nagusi jauna zuri ere, eta gurekin da lehendakaria, Imanol Pradales lehendakaria, zurea da hitza lehendakari. Herri agintari eta ordezkariok, Eusko Ikaskuntzako presidente eta arduradunok, 19. kongresuko zuzendari eta parte hartzaileok, jaun andreok, egunon. Eskerrik asko kongresuaren irekiera ekitaldira gonbidatzeagatik eta bertan parte hartzeko aukera emoteagatik. Jaun andreok, ez ditugu egun errezak bizi. Munduan nahasia dago. Ondo dakigunez, hurrengo hamarkadak markatuko dituzten erabakiak hartzea dagokigu. Gaur, bihar baino beto. Demokrazia kolokan dugu. Bere aurkako erasoak ezkerretik eta eskumatik datoz, goitik eta betik. Europaren kontrako diskurtso xenofobo, arrazista eta ultrak aurrera egiten ari dira.
Azkeneko adibidea Europaren bihotzean izan dugu, Austrian. Ultraeskuinak hauteskundeak irabazi ditu eta datua oso kezkagarria da. Hiru lagunetik batek botoa eman die. Hirutik batek. Horrek esan nahi du Austrian botoa eman duten eren bat euroestetikoa dela. Horrek esan nahi du eren hori arrazista dela. Ez. Noski ezetz. Orduan gure buruari galdetu behar diogu zerk bultzatu duen milaka eta milaka lagunei papeleta hori eskuan hartzera. Euren haserrea horren bidez erakustera. Oso garrantzitsua da galdera honi erantzun egokia ematea. Ezin dugu beste aldera begiratu. Olatua handia da, geroz eta handiagoa. Eta bide gurutze honetan tekla egokia sakatu behar dugu, denok, guztiok. Gure buruari kritika zintzoa egin behar diogu eta aurrera pausoak eman. Erantzun hori gizartetik aterako da, edo ez da aterako. Horretarako sekretu bakarra dago nere uste apalean. Gure herri nortasuna indartzea eta gure erakundeak eta politika bera prestigiatzea. Eusko ikaskuntza baino bidelagun hoberik ez zait bururatzen helburu hori betetzeko. Zazpi lurraldetako euskal gizarteak, gure gizarteak, izango dituen etorkizuneko erronkei erantzun bateratzaileak eta berritzaileak eskaintzeko sortu zineten. Lurralde kohesioa helburu. Bada, Euskadik, Euskal Herriak bertzaituzte. 100 urteetan baino gehiagotan zehar eskaini duzuen ezagutza eta artekaritza lana behar dugu. Bidea ondo ezagutzen duzue. Jakintza sustatu, ikertu, eztabaidaguneak ireki, anistazuna onartu, elkarri entzun eta proposamen adostuak landu. Hau da, gizarte zibila ahaldundu. Gizarte zibil, sendo, aske eta autonomoa. Erakundeok ezin baitugu bakarrik aurrera egin. Eta garrantzitsuagoa dena, ezin dugu bakarrik aurrera egin. Herritarren eta komunitatearen eskutik egin behar dugu eta egin nahi dugu. Denon ekarpena behar beharrezkoa izango da ongizatean hasteko. Herri bezala aurrera egiten jarraitzeko. Beraz, zuen beharra badugu. En este congreso os habéis marcado un objetivo: elaborar propuestas para un contrato social en favor de la cohesión social y territorial de nuestro país. Conocéis la dificultad del reto, pero habéis asumido esta responsabilidad y habéis dado un paso adelante. La sociedad vasca lo reconoce, lo reconocemos y lo agradecemos. Decía que vivimos tiempos complicados. Vemos cómo las fuerzas antidemocráticas poco a poco están ganando más adeptos en Europa y en el mundo occidental. La respuesta a estos discursos creo que tiene que ser conjunta y para ello es imprescindible fortalecer nuestro sentido de comunidad. Es necesario alejar el individualismo y el cortoplacismo, poner en valor aquello que nos une y aquello que nos hace más fuertes, sentirnos parte de un proyecto común, más amplio y más compartido. Debemos prestigiar la acción política y nuestras instituciones democráticas. Debemos ponerlas a salvo del populismo, la demagogia y la intransigencia. Congreso a un momento es inovean dator. Elkartzen gaituena balioan jarri eta aurrez aurre dugun bide guritzean norabide egokia zehazteko epe luzera begira. Horretarako gure buruari galdetu behar diogu, zer da hurrengo markadetako ongizatean, kulturan, hizkuntzan, identitatean, lurraldetasunean, ekonomian nahi duguna? Zer egin dezaket nik hori lortzen laguntzeko? Eusko Ikaskuntzak pausoa eman behar du. Biziki espero dugu, azken mende honetan bezala, asmoz eta jakitez, zuen erantzunetan asmatzean. Denon onurako izango da. Herritarron onurako izango da. Eskerrik asko eta kongresu oparoa izan dezazuen. Mil esker. Eskerrik asko lehendakari zure hitzengatik. Kongresuko presidentera deitu behar dute oholtzara, kongresuaren aurkezpena egin dezan, Patxi Juaristi Larrinaga, ibilbide oparoa du EHU-ri lotuta, eta hezkuntzari orokorrean lotuta,
irakasle titularra da egun Gizarte eta Komunikazio Zientzien Fakultateko Politika eta Administrazio Zientzien sailean, hainbat artikulu, liburu, 8 doktorego tesiren zuzendari edo zuzendari kide ere izan da, Euskaltzaindiako Euskaltzain urgazlea, eta kongresuko presidentea denez, berari dagokio kongresua aurkeztea. Juaristi jauna, eskerrik asko, ongi etorri. Lehendakari jauna, agintariok, eta gaur ona, hurbildu zareten guztioi, egunon. Elkartzen gaituena, herri ituna jendartearen... Parkatu. Elkartzen gaituena, herri ituna jendartearen eta lurraldearen kohesiorako. Hori da Eusko Ikaskuntzaren 19. Kongresuaren leloa. Lelo horretan, kongresu ondo definitzen duten hiru kontzeptuak aurkitzen ditugu. Kohesioa, herri ituna eta elkartzen gaituena. Izan ere, kongresu honek jendartaren eta lurraldearen kohesioa hobetzeko proposamenak egitea du helburu. Euskal Herrian ditugun desberdintasunak murrizteko estrategien inguruan gogoetarako foro bat sortu nahi du. Eta helburu hori lortzeko herri itun bat aldarrikatzen dugu. Herri ituna guretzat gizartea eraldatzeko akordioa da. Guztion ongizatea hobetzeko gizarte berrikuntzarako adostasuna. Eta herri itun horren inguruko proposamenak egiteko, batzen gaituen horretan oinarrituko gara. Hiru egunetan, kongresuak hiru gai edo ardatz nagusi jorratuko ditu. Gaur, urriaren 2an, eredu sozioekonomiko berriari eta ongizateari buruz hitz egingo dugu. Ardatz honen helburu nagusia da, euskal eredu sozioekonomikoa eta etorkizuneko ongizatea birdefinitzearen beharraren inguruan hausnarketa egitea. Eta hortik abiatuta, eredu sozioekonomiko berri baten eta ongizate estatuaren aldeko herri itun baten inguruan proposamenak egitea. Zehatzago esan da, ardatz honetan, era honetako gaia jorratuko ditugu. Gaur egunean zehar, zertaz hitz egingo dugu. Garapen ekonomikoari buruz, enpleguaren jasangarritasunari eta ongizateari buruz, ordaindu gabeko lanei buruz, belaunaldien arteko elkartasunari buruz. Hainbat gai, eredu sozioekonomiko berri horren inguruan eztabaidatzeko eta gogoeta egiteko. Bigarren egunean, bihar, jendartaren ardatzean, Eusko Ikaskuntzaren baitan 2019-az geroztik lantzen ari diren 4 proiektu aurkeztuko dira. Gizarte kohesioari buruz arituko gara eta 4 gai jorratuko ditugu. Euskal nortasuna 21. mendera begira, euskal hezkuntza sistema, kultur eskubideak, parte hartze eta gobernantzarako politikak, eta gizarte lab, gizarte berrikuntzarako esperimentazio laborategia. Lehen, Ana Urkizak esan duen bezala, ikuskizun interesgarri bat ere izango dugu bihar. Hain zuzen ere, KUKAI, dantza taldearen ikuskizuna. Ikuskizun honen bitartez, kongresu honetan jorratuko diren hainbat gairen inguruan gogoeta bultzatu nahi dugu. Azkenik, hirugarren egunean, urriaren 4an, hiru gai jorratuko dira. Lurralde burujabetza gatazken kudeak eta Europan, lurralde oreka, herri txikien akademiak atera dituen ondori batzuk aurkeztuko ditugu, eta hain zuzen ere, hiri eta landa eremuen arteko orekari buruz arituko gara, eta azkenik muga espazioa Euskal Herrian. Mugari lotuta dauzkagun, oztopoak eta zailtasunak erronka bihurtzeko pausuen inguruan arituko gara. 19. mendea aldaketa sakonen garaia izaten ari da. Bizigaren mundua berregituratzen ari da. Etorkizunera begira ditugun erronkak ugariak dira. Gure ustez, ongizatearen, eredu sozioekonomikoaren eta kohesioaren inguruan gogoeta egitea ezinbestekoa da aurrean ditugun aldaketa eta erronkei aurre egiteko. Bukatu aurretik, eskerrak ematea tokatzen zait. Bi urteko lan gogorra egonda atzetik eta eskerrak ematea ezinbestekoa da. Lehenengo eta behin, eskerrik asko kongresu hau antolatzen aritu diren batzorde zientifiko, batzorde antolatzaile edo Eusko Ikaskuntzako kontseilu errektoreari. Guztiei eskerrik asko. Eskerrik asko kongresuan hitz egingo duten pertsona guztiei. Jende pila
jende askok parte hartuko du hiru egun hauetan, eta eskerriek asko guztiei izan duten jarrera eta hemen parte hartzea onartzeagatik. Eskerrik asko kongresua babestu duten erakunde guztiei. Eta nola ez, eskerrik asko zuei, etorri zareten guztioi. Azken finean, hau sortu dugu gogoetarako, eztabaidarako eta zuek hemen egotea ezinbestekoa da. Programa aberatza egin dugu, gai asko daude, nire ustez ondo aterako den kongresua da eta gogoeta interesgarriak egingo ditugu. Eskerrik asko guztioi. Eskerrik asko.